Jaietako azken eguna dute gaurko Amurrion, eta atzo bezala, San Rokeko baseliza eta bere inguruak bilakatu dira festaren erdigune. Gaurkoa Amurreko jaietako azken eguna, San Rokeko bigarren eguna, apur bat kontatuko diguzu zer den hemen gaur antolatu duzuena? Bueno, urtero bezala antolatzen dugu hainbat gauza, goizean ikusten duzuenez izan dugu tortilla lehiaketa, sukalki lehiaketa, egon dira eskileo erakusketa baita ere, gero bersolariak ere egon dira, txorna badaukagu pintxok eta tortillak zoragarriak ditugula, eta ambiente ezin hobea, gero daukagu herri baskaria, eta hemen pasatu arratsaldean dantza batekin, eta bukatzeko eguna, Amurrera joari hurbilduko gara, eta ja agurra egingo dugu, eta laster, Laudioko jaietara. Egun polita gaurkoa orduan Amurreko jaiei agurra emateko, ez? Oso polita, guretzako oso polita da San Roke, beti da gure sustraia, gure bihotzan dagoen jai bat. Importantea izango da orduan horrelako iturak eta horrelako jaiak mantentzea, ezta? Oso importantea da, batez ere Amurreko entzat, hori da Amurreko jendearen entzat bereziki. Urte luzez egon da festa eta erromeria hemen San Roken, imaginatzen dut urte guzti hauetan asko aldatuko zela hemengo festa, nola oroitze dituzuzuke urte guzti hauek? Zer esango dizut, nik 4 urtetik gurasoekin etortzen ginen hemen, piperra, tomate ekartzen genituen danak, auzokide guztiak banatzen genituen gauzak, gero ja gazte garaian, gau pasa eta etortzen ginen desfile de karroza ondoren, lo egitera ona, goizeko 7:00, 8:00. Zuk uste zu mantendu behar dela San Rokera gau pasa zigotzearen ohitura? Bai, mantendu behar da, baina oso nekatuta gaude. Esnatzen ginen eta tortilla batzuk egitera, eta gero musika zegoen hemen trikitilaria, dantzariak, eta musika jarraitzen du gaur egun. Eta gaur egun gazteak beste norabide hartzen ari dira, gu jarraitzen dugu berdina, orain disfrutatu dugu herri baskaria eta gero dantzatuko dugu hemen gorputza eman arte. Ikusten zaitugu hemen lanean, zer nolako lana da hau, ardiaen hilea holan modu tradizionalan moztearena? Oso gogorra da, jende gutxi egiten du, zelen hau lehen egiten zen bezala da, eta horrela orain esan duen bera mikrofonoz, orain egiten da arteleaz egin. Zein da teknika honen zailtasuna edo, zertan datza teknika, ze berezitasun dauka teknika honek? Teknika honen eskina asko ditu, nik beti jartzen esan ez mendik, eta gero bestaldetik amaitzen dut, aldo hau, eta gero bestea, eta gero burua. Oso zaila da teknika hau. Zer egiten duzu gero larruekin edo mozten duzun artile honekin? Hau jartzen ditugu sako handi batean, eta diputazioak deitzen digunean, ematen diogu berai eta ordaindu behar dugu eseren artilea eramateko. Eta gero nola lortzen duzu ardia hain geldi egotea? Hau da, como el miedo es libre. Hau da, oso nerviosoa dago eta guk arrisku batean geratzen garen bezala, geldi geratzen dira, da berdina, geldi geratzen da eta da mugitzen, bat ere ez. Zuk ere normalean teknika hau erabiltzen duzu edo erabiltzen duzu ere teknika modernoagoak? Hau, nik etxean hau erabiltzen dut. Oraindik fidel mantentzen zara teknika honetan? Tradizional mantentzen naiz, hori bai. Oso ondo, eta ze berezitasun dauka zuretzako San Roken egotea hemen artilea mozten? Nire durana jendea ikustea, nola egiten zen lehen, baina orain ikusten duzu bezala dauka meriturik. Lehen egiten zen bezala meritu handia dauka, zen ez dago jendea egiten duela artaziekin. Guztia egiten da makinarekin egiten da orain guztia. Oso ondo, ikusten dugu 3 ardiren artilea moztu duzula honezkero, beste 2 falta zaizkizu, zenbat denbora kalkulatzen duzu beharko duzula bukatzeko? 3 arden edo ordu bat horrela, lasai noa, tranquil. Presio barik, ez? Eguna dut asko laguntzen. Bero honekin igual, Bero dago, bero, bai.